Kaixo, kantu berriko batekin gatoz, berriako irakurle guztiei eskenia, egun hauek pikin bat goxatu asmoz edo. Amorioa, zoinden zoroa, mundu guztiak badaki, ni maiten joba, izakieta, beste batek eramaki, jainko maitea, gertatu zala, enekin baino hobeki azken bestetan egin nituen izararen ezagutzak denen artean ageri ziren haren begi urdin beltza irri poli zautan piztu zauzan esperantzak geroztik ere mintzatu gira eia nahi ninduen ez arek bieta baietzerranik pentsa kontentu zanez ez nuen uste haren agitza betea zala gezurrez orai bihotza urtu